apokalipsian murgilduta gaude. Ez behar batetik bestera garamatzate mundua mugiarazten duten indar ilunek. Gaixotasuna izan zen lehena. Ondoren, hortzia gorritu zitzaigun iluntasunean biziaraziz. Azkena, gerra. Hemen bukatuko alda munduaren akabera ematen duen bolada hau, ala gure superbibentzia kolokan jarriko duen beste probadik ezarriko aldigute. Apokalipsiaren lauzaldunak mitoak ematen dien forma beldurgarria izatetik oso urrun daude. Gure artean bizi dira, gure itxura berbera dute. Bizkotxoak oparitzen dizkizun bizilagun atsegina izan daiteke, edo egunero lanera irribarrea aurpegian eramaten zaituen autobus gidaria. Kolpez kolpeko ikerketa ekipoak lortu du, beste behin ere, beste inork lortu ez duena. Apokalipsiaren lauzaldunen bilerara sartu gara, ezkaitzan urrengo zore gaitzak ustekabean harrapatu. Bueno, tira, erabaki dezagun ze desgarrazia jaurtiko dugun munduan oraingoan, ezta? Beste bat? Jode, serio? Ez da nahikoan egiten ari naizen lan guztia? Bai, hombre, badakit, baina horrela dago idatzita. Orduan, zer izango da? Bueno, ni ari naiz. Gosea zabaltzen ari da. Laizte supermerkatuetan ere ez da girasol oliorik egongo. Bani oso lasai bizi naiz. Zuek egindako lanarekin nahikoa. Bai, oso eroso bizizara ikusten dut, bai. Nik proposamen bat, kalima bota genuen bezala, orain igeli zurrite bat botako nuke. Lan gilegi, ez da? Nondik aterako dugu hainbeste igel? Bai, arrazoi. Baina gaixotasuna ja bota genien. Urrengoa izan daiteke, urak odolez gorritzea. Ez da aukera bat, supermerkatutan agortu eginda kolorante gorri guzia. Eguzkia berotu dezagun. Ezingo dute bizi iraun klima aldaketa bortitza botatzen badiegu? Ez da gizar esan, Gaur egungo krema guztiek daramate behar adina filtro eguzkitik babesteko. Orduan ezerrez. Geratzen zaizkigu iluntasuna. Tira, hori aurreko astean bota genien eta etzen ezerrera gertatu. Bai, esaiezu, nire kotxe, horrein dikan naranja dauta. Ezer larririk ez, esan nahi nuen. Begira, hemen daukagu mundua suntsitzeko aukera on bat. Lurrikarak non nahi. Ados denok? Bai, ados. Bueno, barkatu gauza bat. Nik erosin nun Benidorren apartamentuko eskor bat, eta bendik hipoteka pagatzen nahi naiz. Beraz, izan daiteke lurrikarak edonon horrezik? Bale, adostuta. Lurrikarak non nahi Benidorren izan ezik. Ados. Eta salud. Korrikako azken edizioa amaitu zen tokia aukeratu dute agertoki bezala, hasierako eguneko jaia aurkezteko. 3 egun besterik ez dira falta urtebeteko atzerapenaren ondorioz eta giroan zirrara eta emozioa dira nagusi. Ostegunean abiatuko da 22. korrika Amurriotik eta apirilaren 10 bitartean Euskal Herria zeharkatu eta Donostian amaituko da. Hasierako eguneko aurkezpena egin dute goizean Gasteizen aurreko korrika amaitu zen toki berean, hots San Miguel Elizako balkoian. AEKaren eta korrikaren arduradunak Amurrioko udaleko ordezkariak eta hasiera eguneko zenbait protagonista izan dira bertan, osteguneko jaiaren nondik norakoak azaltzen. AEKak korrikaren ostean ere lanean jarraituko duela azpimarratu du. Iñakik esan duen bezala, 10 egun horien pasatuta ere, jarraituko dugu eskolak ematen, jende euskaldutzen, praktikari kasuak bultzatzen,
beste ekimen batzuk ere egiten. Egun osoko jaia prestatu dute Amurrioko eta Aiaraldeko herritarrek 22. korrikari hasiera emateko. Txupinazoak eta kale animazioak girotuko dute Amurrio eta goizean hainbat ekimenek alaituko dute eguna eguerdiaren aurretik. Plazan izango da hasiera ekitaldia 4:00 aurrera kaitina jende gidatuta eta neomak taldearen parte hartzearekin. Ondoren, mezua lekuko barruan sartuta, lehen kilometro Amurrioko AEK Euskaltegiko 6 irakasleek egingo dute. Horren harira, korrikako antolakuntzatik Amurrioko euskaltegien lana azpimarratu dute. Herrian ere, ibilbide oparoa egin du eta egiten ari da Amurrioko AEKak. Ostegunean, euskaltegiaren lan horretan jarriko dugu azpimarratu. Korrika badator eta azken urteetan bezala gurekin jarritzeko aukera izango duzu. Zauden tokian zaudela 24 orduz etengabe. Martxoaren 31an Amurrion izango gara saio berezia. Baita bukaeran ere, apirilaren 10ean Donostian. Zuzeneko seinaleaz gain, orduz ordu korrika albistegiak eskainiko dizkizue Amaikak. Bidali bereziekin konexioak, korrikaren azken orduak eta aipatu beharreko guztiak. Iluntzean, korrika kilometroz kilometro saio berezia egunak utzitako onenarekin. Eta nola ez, korrika kantuz kantu atal berezia. Korrikako kantuen errepasoa protagonistekin batera. Eta ez ahaztu, korrika22.amaika.eus webgune berezian duzuela guztia. 24 orduko zuzenekoa eta kilometroak banan ikusi, deskargatu eta nahi duzuenari bidaltzeko. Aurten ere, korrika Amaika. Amaika, euskaraz, gertutik eta konfiantzaz. Bejon deigula. Berriro egin korrika zurekin. Korrika, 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 korrika. Euskal Herria korrika digula udozen. Gure ritmoran. Korrika, gure ritmoran. korrika, bi korrika, milaka korrikari. Euskal Herri guztietan deno bai euskarari. Bat korrika, bi korrika, milaka korrikari. Euskal Herri guztietan deno bai euskarari. Euskal Herriko aktualitatea ikusteko eta jarraitzeko beste modu bat da Amaika Telebista. Eguneroko gaiak alde batera utzi gabe, itzalean direnei arreta eskainiz eta tartea emanez. Errealitatearen 11 alde ikuspuntu guztiak kontuan hartuta. Gertatutakoa, zuzenean eta eskura. Noiz nahi, edonon eta euskarri guztietan gainera. Telebista egiteko beste modu bat posible delako. Euskaraz, gertutik eta konfiantzaz. Egin dezagun, bat izan, Amaika egin. Egoak
nire baimanik zeme, guk itxasoa dugu maite. Etorri gira zuekare geratzera, bakearen ekartzera indire. Eguraldi apartak lagunduta giro ederra sortu da hemen Oiartzunen, jendetza bildu da Hemenguk azokan udaberriko azokan eta bertan 21 postu jarri dituzte bertako ekoizle zein artisauek. Eskaintza denetarikoa izan da eta horien artean ikusi ahal izan ditugu bertako txakolina, eztia, barazkiak, arrautza ekologikoak, konbutxa edota pasta freskoa esaterako. Udalak badaka estrategia bat, pixka bat elikadura burujabetza eta lehendabiziko sektorian inguruan, eta pixkat estrategia horren baitan ikusten genuen bazola behar bat herriko ekoizliak bai behaien artean saretzeko, elkar ezautzeko, hutsune bat bazeolako, eta beste alde batetikan ekoizle horiek baita ere herritarrakin harremana eta komunikazioa edukitzeko, Orduan, hasi ginen bilera batzuk iten ekoizliakin eta tartean baita ere herritar edo kontsumitzaile batzuk egon duztingukin lanian, pixkatoi nola ingenezakeen pentsatzeko. Eta hortik sortu zen Hemenguken ideia. Pixkat sare hori osatzia, Hemenguk izenare bai hortik heldu da, Hemenguk, alegia Oiartzunguk, guriak, propioak, Hemengo ekoizlik, Hemengo produktuk, bertakua, eta pixkat hori sustatze aldea hasi ginen ideiak botatzen, eta lehendabiziko ideia edo batezena zen kontsumitzaile eta ekoizlean arteko harreman hori sustatzeko azoka bat bertzela. Ikusteko zer dagoen hemendikan, ze azkenian gauza pila badaude hemendikan, artisau pila badaude eta ez dira ezagutzen. Orduan bai ematen du aukera hori ezagutzeko eta bertakua kontsumitzeko. Eta egia da, lehendabiziko azoka proba bezala intzela, eta balorazio positiboa intzen, eta erabaki genuna zen urtaro aldaketakin azoka bat itxia, hoxe harreman horiek behintzat urtean zehar momentu batzutan mantentzeko. Hau hirugarrena da, eta printzipioz oso ona, gure duda genitu, minon egia esan jendia oso ondo aida erantzuten, asko saltzen eta jende asko aida hurbiltzen egia esan. Ekoizle hauek herritarrakin badute beste harreman zuzen bat, edo herriko dendetan, edo beste gune batzuk ere badaude hortako, baina azoka hau da egia esan, ekoizle guztiak elkar ikusten diala, herritarrak de ekoizle bakotxak denak elkarren segidan ikusi ditzaketela, galderakin, zer modu zaudete, eta pixka sare hori mantendu nahi dugu, Ekoizleentzat batez ere lehenengo bata bestea ezagutzeko eta talde bat eta apoio bat emateko, eta ere herriarekin kontaktu bat edukitzeko egun konkretutan produktua ezagutza eramateko, ezagutzeko, esplikatzeko ere produktua, azkenean beste interakzioa dakazu zure inguramenarekin eta herriko kontsumitzaileekin, eta horrek beti asko laguntzen du azkenean ekoizleari. Eta hau, esan bezala, zerbait berrilla izan du da, azoka hontan denak Oiartzunarrak dilako, denak Hemenguk dilako, eta herritarrak de hori eskertu indute, Eta ikustia, ze pertsona don proiektu horren atzian, eta
eta nik uste hori eskertu indula herritarrak eta horregatik etortzen dela horren beste jende azokara, ikustea, erostea. Asko gustatzen zait. Herrian bizia ikusten da eta holako gauzak herria bizitzen dute, herria bizi, bai. Bizi arazi. Eta gero bertako produktuak badakigu nondi datozen, non egiten dien eta horrek segurtasun bat ematen digu jaten dugunari buruz. Helburu orokorrak jarri genituen, esan bezala, harreman horiek sustatzia eta harreman horietatik sortu daitezken edozein ideia ateatzia, ez? Hemengok bea izena sortu genunean logo batekin sortu genuen eta logo sortzeko momentuan buruan genuen marka bat edo izatea, identifikagarria edo dendara juten zeanin edo jakiteko hoi dela Oiartzungo hemengo produkto bat edo gida bat non jasoko dian hemengo produktore guztian datuak, non eskuratu ditzakegun produktuak, informazio guztia orduan, hau hasi besteik ez da hain, ez? Egeo, ideiak asko daude, oso lanildo desberdinetakoak eta pixkanaka hasi da. Esan bezala, harremanan hasieran gaudelako eta guenik elkarre zautzen nahi galako, ez? Nik uste hori dela garrantzitsuna, ez? Jendia goguak indola eta horrek irekitzen digu bide bat aurrea behira. Pandemiak eragindako egoera eta haren bilakaera dela eta Arabako Bertsozale Elkarteak 2022ko Arabako Bertsolari Txapelketa udaberrira atzeratuko zuela iragarri zuen abenduan. Izan ere, txapelketaren helburuetako batzuk betetzea zaila ikusi zuten elkartetik. Baina dagoeneko egun batzuk besterik ez dira falta eta apirilaren batean abiatuko da txapelketa Amurrion. Finala berriz Gasteizen izango da. Urte amaiera bitartean ohiko prestaketekin ibili dira, baina pandemiaren egoera ikusita eta ohiko formatuari heltzeko asmoa zutenez azkenean atzeratzea erabaki zuten. Kontua da, abendurako dena prest genuela, eta azkenengo urratsa ematera gindua zela, hartu ginen pasaren aurreko Gabonen esperientziagatik, oso zitekena zela txapelketa nahi genuen formatuan egin ezin izaten. Aurre ikusten genuen etzela posible izango nahi genuen bezala eta erabaki genuen nahiago izan genuela atzeratzea eta altzen buruz ginenean edo formatu ohikoenean egitea bertsosaio txapelketa bat eta ez edozein modutan. Arabako lurralde osotik pasatzeko asmoa dute Trebiñu barne. Aurtengo egutegiak bertsolari txapelketa korrikaren hasieraren hitzorduarekin batera izatea eragin du, eta horregatik lehiaketa Amurrion hastea erabaki dute. Geografia guztia gurutzatuko dugu, Trebiñu barne ere, eta oroa leku guztietan polita irutzi zitzagun ere hori Amurrion hastea, korrikarekin bat egiten genuen ez egutegian ohartu ginen esan du, Amurrioko izan bada lehenengo zaio. Eta justu korrikasi horrengo egunera, hasiko dugu Arabako gure bertso abentura ere Amurrion. Kulturak sekulako ostikoa jaso du pandemiaren eraginez, eta bertsolaritzan ere bereziki nabaria izan da. Musukoaren derrigorrezko erabilera izan da bertsolariek gehien igarri duten aldaketa saioetan. Izan ere, arraroa egin zaie publikoaren erantzuna ezin ikustea. Denok bezala, 2008 jaso genuela lehenengo kolpe hori, eta bertsoak bagian askotan aretoko lehen saioak izan da. Eta nola publikoa eserita eta egoteko formatuan, bote prontoan bazirudien ondo egokituko zen kultur jardura bat zela. Gerora hortu gara, musukoa kriston muga dela, batez ere bertsogintza denean bertsolari eta publikoaren arteko komunikazio lan bat. Eta ez duzunean publikoaren erantzun hori, bertsolariek esaten zuten oso arrara zela. Musuko batik kantatzen, musukoz betetako plaza batik kantatzen. Hortik aurrera, egoera nintzen zuen enean, aldugun guztia egiten saiatu gara, eta horren eta leio da txapelketa bera ere, hori ikusi beharko da ere gaitegia zeterak ematen duen, baina egoera da, bera da, eta imaginatu jende asko izango duela asko esateko ere.